Ikusentzuleak, kaixo eta ongi etorri, joan zen astean abiatu genuen Debagoieneko itzulia Harira saioan. Antzuolatik hasi ginen eta gaur Elgetan egingo dugu geldialdia. Agintaldiak orain arte emandakoak izango ditugu hizpide, onartu berri duten udal aurrekontua edota aurrera begirako asmoak eta baita zuek helarazitako galderak edota Goienaren mikrofono aurrean esandakoak ere. Gurekin da Ibon Unzeta Barrenetxea. Kaixo, ongi etorri. Kaixo, Goiatz, eskerrik asko gonbidatzearen. Bai, ez zuri etortzearen, Ibon. Batira hementxe gaude diogun moduan Elgetako alkatearekin herriko kontuak mahai gainera ekartzeko, hasteko eta behin zer moduz? Ondo. Betia plazer bat hemen zuekin elkartzia da, pixkat neure iritzixak eta helarazti hemen, jendian dago, eta, posik, bai. Urte bete, igaro da Elgetako EH Bilduko herri batzarrak alkatetzarako hautagai moduan aurkeztu zintuenetik, izango zinela jakinarazi zuenetik, maiatzeko udal hauteskundeetara begira, eta tira arrezkero horietarako prestatu, kanpaina egin, hauteskundeak irabazi, eta alkate zaitugu joan zen ekainetik. Lagun bati, azaldu beharko bazenio nolakoak izan diren 12 hilabete hauek, zer esango zenioke? Esango notzen intensuak izan direla, eta, azkenean sartuta gutxi harriko jaixak izan genioan, bai, orduan ja lanketa handixa egin da. Eta bestetik esango neban, ikasketa prozesu baten egon naizela, oinarte ez, azkenean hasiera baten beti ilusiotako askokin zatoz gauzak egitxo gazmotan, baina gero horkitzezaz, udaletxean baliabideak ondo gestionatu bitxuzula, orduan pixkat ikasten ez, nola baliabide horrek alik eta aprobetxu gehien ateatzen, eta ikasketa prozesu baten, baina hasierako ilusioetako horrek mantenduz. Hankak lurrean jarri eta ikasten. Hori da, nik uste berrezkoa dela. Zelan egin duzue, kargu eta ardura aldaketa Iraitz Lazkano, aurreko alkateak eta biok? Ondo, esan hasiera batetik ja harreman zuzena zekauen, erabaki nian alkate jongo nintzala bai hor hasi ginen informazio traspaso bat itxen. Gaur egun bai partekatzen duz, iritzixak, deixak, eta oso ondo ez. Da ez bakarrik Iraitz, guk adibidez astelehenetan EH Bilduko talde bilera bat itzen dugu, eta zinegotzi horiek etortzen dira bilera horietara, pixkat astekuak bideratzeko eta etorkizuneko proiektuak eta ekintzak antolatzeko. Bertan hauten dira zen zinegotzi horiek esperientzia handixak, informazio asko motozkoe, Ane Bilbao horreko alkate ordia izan zenak asko daki, jakintasun asko daka. Eta asko laguntzozku beraieko horregotia guri babesa moten bai. Laguntza handia duzue beraz. Bai, karagarrixia eta eskertzekoa benetan. Tira, Ibon, aipatu dugu ez da saioaren hasieran nola herritarrek ez da Goienaren mikrofono aurrean esan dituzten hainbat gauza. Izan ere, Larraitz Zeberio, Elgetako berri emailea berriko kaleetan ibili da herritarrei hitza emateko helburuarekin. Lehendabiziko galdera izan da ea zein den Elgetan bizi izatearen arrazoia zer den herrian bizi izatetik gehien baloratzen dutena. Kaixo Goiatz, kaixo Ibon, bai, Elgetara etorri gara, herritarren iritzia ere jaso nahi dugulako, eta jaso dugu, nola ez. Tira, lehenengo eta behin galdetu diegu zergatik bizi diren Elgetan eta nola bizi diren Elgetan. Eta esan behar da, orokorrean, lasaitasuna estimatzen dutela, eta herri giroa ere bai. Entzun, zer dago Elgetan ondo bizitzeko, zure ustez? Tranquilidadie. Bakie, tranquilidadie. Oso tranquilizea hemen. Eta gero jentia, agurro ikin dozu esanguro, eta zeune jenti eta hori asko esangure dau edadeko batentzat. Eta gero, servizio dauka batzuek eta bizilik bastante ondo. Gaztedia asko dauko, baina asteburutan, barikutan eta zapatutan igartzen da gizen bat, baina gero oso lasai. Gauzak eta etxendi eta, jentia bai, seguramente gauzak etxeo diako bako txapena, Nidaki jendia, eibartik, ez dakit nondik, etorri dala espresamente bere seme alabak Elgetan iztera. Eskola beteta da, eskolak bai, eundapikume dauzela eta eskolak nire ustez onto funtzionatzeko. Nik neko berpisten ikusten dut herria. Egiz esan da berpisten ikusten dut, egon da temporada bat, eta ez pandemia, aurretik egon da temporada bat, super triste herria, triste. Baina orain ikusten dute jende barrizia sartu da, gazteak hartzen da bai mandua, egon zan momentu bat ez gazteik, ez harrik eta ez, inork ez. Eta ikusten dut jendea berri do be goguakin eta
eta posi. Tira, hortxe herritarrek esandakoak Ibon herri lasaia dela Elgeta hori eskertu egiten dute, baina aldi berean badute nolabaiteko inpresio hainbatek bederen berpizten dabilen herria dela. Zuk ere bat egiten duzu horrekin? Bai, modu baten nik uste baietz, ez? Gero eta ekintza gehiago dakoz, gauzak antolatzen gabiz udaletxetik bai, eta udaletxetik kanpo dauzen eragile askok be indarra hartzen dabiz, eta hori eskertzeko da errexan dako. Eta posgarrixa da, alako gauzak entzuti bai, ez? Nik uste Elgeta leku proposa dela bizitzeko, da batek aipatu dugu Ibarretik eta kanpotik etortzen da jendia espresamente, Elgetak eskintzen daben bizikalitate hori probatzera eta gustatzen jakolako, ez? Orduan, posik ikusitza zer antzun daben herritarrek. Tira, bigarren galdera bat entzungo dugu Ibon, hau ausarta ere bada, galdetu diegu udal gobernu berriari eta alkate berriari buruz entzun dezagun zer nolako erantzunak jaso dituen Larraitzek. Goiatz, Ibon, herritarrei galdetu diegu baita ere, udal gobernu berriaren inguruan, alkate berriaren inguruan, eta tira, erantzunak apur bat denetarikoak hemen entzun gai. Ez da besteran aldaketa handik egon, Kale garritzentik azitza. Eskatuko zenuke gehiago kale garritzen? Bai, hor bizten da. Ez da jarritzen larrei. Dena ondo da, jente gaztia sartzea eta gauzak aurre eruateko, ikusten da, eroke mobitzen badira, ondo da, betik aldatzea pizkat. Guk dago gerretxean, guk koruan kanton itxen duen itxen. Da lehen urtean bibi darre bitxe genduan kantaldi xamen kale jiran. Da, joan gara, laguntasun ideuan, lehenko galdera, faturien biula. Zer, guk autonomo moduan jarri kanton itxiko be? Zer, nif bat ez badakazu, ezin duzko egin faturaik. Da fatura itxiko bezu eta faturia, herri lan bat itxiko, fatura bihar. Nik bultzen dut laguntasun gehiago. Jaixak horren diru bat ipini, da sartu. Ibon, oso gaztia, usten dut tipo zerixua dela, bere asuntuetan, eta nik nire konfiantza guztia dauka bintzat. Nire konfiantza guztia dauka bintzat. Hombre, porque asuntua ez jako errez geratu. Eta gauza apurtutakoak konpontzia eta biada moduan eramatia eta horrek denboria biada. Ezingo gaia lehenengotik hasi, ez abilez ez, itxen ez, egongo da, jota buru belarri, aber nondik konpondu gauzak eta bere aktitudia hori ikusten du bintzat. Tira, hortxe, Ibon, babirudi herritarrek ongi baloratzen dutela ez da udaletxean jende gaztea egotea, eta gainontzean irten dira hor, harimutur batzu, esate baterako, ea autonomo moduan jarri beharrote biren, herrian kantuan egiteko? Bai, alde batetik eskertzeko da herritarren iritzixek eta keskak jakitzia, modu batetiko bestera baldin badabe. Kasu honetan uste aurreko legaldiko kasu bat izan zela, eta horre gisa da, udaletxik azken finean ordainketak itxeko, diru laguntzak itxeko orduan, beti eskatzen dugu legez, elkarte bat edo zif bat eukitzia, nolabait justifikatzeko ordainketa hori ez. Egisa da, lehen otxura zegoela malgutasun batekin diru laguntza horiek ematera, baina azken finean arauak gerok eta zorrotzagoa diaz, eta kontu epaite gisa gauen justu dakau 2021ko ekitaldia hausnartzen, ekonomikoki, eta horreteako bai alako gabesiak. Azkenean, udala araua errespetatzeko dago, baina egisa da bai aztertu beharko gala beste modu batera laguntza eskintzia alako jendia, ez? Eta kale garbiketa, aipatzen zuen beste batek eskaxa dela ematen zuen ulertzera bere iritziz. Bai, hori ondo jakitzea zindan bere iritziz, ez? Ez dut uste kale garbitzaiek lan eskasa itzen debenik. Bai, uste dut, herritxarre moduan kontzientzia bat inbidugela bai pixkat hortan, ez? Askotan plastikozko gauza ikusten dugu kalian eta gehien bat txutxegisak eta jatetxusten umiek eta hori alarmantia pixkat bai, ez? Azkenean kale garbiketak itzen debenak bestien zikina garritxu bida da bez. Danok inbigo lanketa bat hor, nik uste norberak zerbait dakanean botatzeko basurera jarraixen bota bida dela, ez? Askotan lurrian lagatzen dugu, zora isiak beriak itxeitzu, eta, astelenero eta ibiltzen dira eskalea garbitzen, ostireletan bebai, eta, gero hortik ja kanpo zerbait gatzen baldin bada, zein gotzakua.
Oposizioari buruz ere galdetu nahi dizut, kanpainan egin zenuen EAJ-ko bozeramaile Iker Lakaren ezagutza, eta gerora etorri dira ez da, aho batez hartutako hainbat erabaki. Zein da udal gobernuaren eta oposizioaren arteko langiroa? Zenbaterainokoa da elkarlanerako borondatea alde bietatik? Nik uste harreman ona dakauela, hori eskertzekoa da. Ikerrekin harreman zuzena dakat, dozein zalantza edo zerbait esateko dakauenean deitxutzen gaz, berbaitzen dugu. Eta bakoitzak noski bere ideia aska, baina beti errespetu zela azten dugu, ez? Eta nik uste hori garrantzitsua dela. Da ona, errixantzatze bai, halako gobernu bat eukitzia, ez? Eta elkarlanerako hasieratik bisok esan ginuan elkarlaningo ginula, hortan gabiz, aldatetik bere proposamena egitxo eskue, guk landutzen dauz, gure aldetik proposamena jarrotzen dabez, berein iritzi jarrotzen dauz, eta usten dute legaldi poloitza isaileikela bilen arteko elkarlanean. Batzorden banaketa egiterakoan bederatzi osatu zenituzten aurreko agintaldian baino bat gehiago, berdintasun batzordea gehitu zenuten, eta EAJ-tik zentzu horretan adierazi zuten Elgeta moduko herri txiki batentzako batzorde gehiegi zirela euren usterako. 6 hilabete egin dituzue agintaldi berri honetan, zein da zuen balorazio uste duzu batzorde kopuru egokia dela daukazuena? Horrek egitxu ginen EAJ-ekin beha aztertuko genula, ez? Horretik lantzen zen batzorde kopuru hori, berdintasuna gehitxu dugu. Helburua berdina izaten dago, ez? Nik uste dut herritxarrak komodu dago edo, hobeto tortzen diala, batzorde konkretu batzutela, gai konkretu batzuk lantzeko. Eta azkenean murrizten bauz batzordiak, demagun, adibidez, 3 batzorde jartzen bautxugu, gai asko ikutzeko, herritxarra ez datorriko ez betak oso nekeza izango da halako batzorde batea jutia. Orduan helburua da pixkat batzordeak sailkatzia eremu konkretutan eta herritxarrak interes eukitzia eremu horietan, da bere interes kezkak eta nola ez proposamenak. Nik uste dut batzorde kopuru hau mantentzia herritxarrendako tresna ezin hobia dela, batez be hoxe, beraien proposamenak ekartzeko, guk batzordeetatik itzen dugu lana eta usten dugu formula hau mantendu beharreko ala, baina beti be aztertuz ez, bere eraginakan, no ez. Eta gero, aipatu duzu berdintasuna gehitxu dugu, guretako arlo bat beriztu beharrekoa zen, lehen ongizatetik bideratzen zen, baina usten dut berdintasunak bere leku eukia dela, arlo guztixetan landu biedan gai badala berdintasuna, eta horra bidez dakau joan elkoro zinegotzik hastiena, jakintasun asko dakana gai honen inguruan, da uste dut gauza honak etorri lehizkela hortik sortzera beste bat gehiago. Baina hori, beti be, aztertzen etorkizunean, funtzionatzen da beno ez. 6-7 hilabete, esan dugun moduan dagoeneko jardunean, hartu dituzue dagoeneko hainbat erabaki, horien artetik zeintzuk nabarmenduko zenituzke? Nik esango nagoan, hasiera batean jatoka joakun ordenantza fiskalak lantzia, horre tasa eta zergen igoera enginuan, eguneko 1,9ko igoerak egin dauz. Eta gero bestetik gehien bat egin duguena izan da aurreko legaletik datozen proiektuak eta gauzatzen fan, ez? Adibidez, Arantzetara aurrera emateko proiektuak eta Puntrak proiektu ospetsu hori gainean egon gaz, horrezeken prioriadia sartu ginenetik lantzen zebizelako. Eta horren gainean ibili gaz, da bestetik etorkizuneko proiektua lantzen hasi gaz, Kiroldeiko bigarren solairua, jangela proiektua eta eguneko zentroko eraberritze proiektua gaitza, ez? Orduan pixkat lanketak itzen gabiz horren arira. Aurreko martitzenean, onartu duzue, 2024ko udal aurrekontua, ia 2 milioi euroko aurrekontua da. Kopuruz, aspaldiko handiena eta iazkoarekin alderatuz gora egiten duena ia 111. Nola definituko zenuke zure agintaldiko lehen aurrekontua? Eta ze irizpide hartu dituzue kontuan pixka bat diru kopuruak banatzerako orduan? Lehenengo aldiz izan dela aurrekontu batzukin ibili naizela, ez da izan erreza. Oso zaila da, baina nik uste lortu duela errealitatera egokitzen den aurrekontua editxe eta aldi berian ambizio handiko aurrekontua da, esasun moduan azken urtetako handixena da. Eta horre da reflejua pixkat udaletxo honek gugua daukazela gauzak itxeko, gauzak aurrera eramateko eta gogotxu azkenian. Gero hor aipatu da udaletxean gaztua edozein pertsonak bezala gora itzen dugu.
bai argindarrak, gasak, urak, langileen soldatak begora itzen dabe. Eta hor ikusi da, aurrekontua igo biharra alde batetik gastu hori aurritzeko. Eta hortaz aparte sekauen inbertsio nagusienak gauzatu eta berri sei lekua emandotzeu. Hori da ez da, bai EH Bildu eta bai EAJ bat zatozte udalaren egoera ekonomikoa estua dela esaterako orduan, eta zentzu horretan oposizioaren kritiketako bat da, gastu arruntak ez direla sarrera arruntekin estaltzen, eta hori oso kezkagarria dela, eta injustu ere horren arira, herritar batek ere galdetzen du, ea non dagoen arazoa, eta bide batez galdetzen du baita ere, zein den joera pertsonal gastuetan azken 20 urtean. Bai, egisa aurkitzu ginela gastuak sarrera baino ondixo badiela, eta igual etxean ulertzeko zuk aurrekontu batzuk lantzozun momentuan, inbizuna da aurreikuspen bat, 2024ko urte osoan, zema da gazteuko zuen, ez? Zaila da, alik eta justuen jartzia zema gazteuko zuen, gero beti igual pasai bingozaz edo esaz helduko gastu horretara, baina kontuatu ginen, behin gastuak aurreikusitza, sarreren aurreikuspenakin ez ginoala nolabait estaltzen, ez, gastu horriek. Kezkagarria da, baina egisa esan, horri miako buena da udal balioideak ondo kudeatu eta tasak eta zergak berrikusi eta sarrera gehiago topau beharkoz. Eta langileen gastui dagokionez, azkenean Elgetako udaletxeak ez daka ingurumen teknikarik, ez kultur teknikarik, ez euskara teknikarik, beste udaletxe baten egolezken moduan, ez. Orduan, langileen gastua ez da ondixa, nik gainera gehiago igoko nuke, kasu honetan ezin dugu, ez da eskolako sarrerek emoten, baina nik uste positiboa dela langileek bai, langileen soldatak gora itxia, beraiek pozik sentitzia lanean, zerbitzu bat emoteko gero herri xai baitza ez. Aipatu dugu, egoera ekonomiko estua da. Egia da, aurreko bi agintaldietako ezaugarrietako bat izan dela udalaren zorpetze maila ez da. Gaur egun zentzu horretan zein da egoera? Nola zaudete? Bitxu gutxu bera, gaur egun Elgeteko udalak sortitzu 650.000 euro, kopuru handixa da, hortik pixkate bai, Elgeteko udaletxen errealitateak islatzen da bena, ez? Zor badakago batzetik, ondikan kendu bioduena, kentzen joan bigazena, adibidez 2008ko aurrekontutan ja 102.000 euro bideratzen dauz zor horrek estaltzera. Eta gero horre bai kontuen eduki bidea, adibidez bankuekin dauzkauzen maileguen zorrak estaltzeko orduan interesak ordaindu behar ditugula, ez? Nik uste da makigun moduan interesak pile bat igodia, da horre bai gure kaltetu itxosku, azkenean. Egisa bai 2025an bukatuko gela istripu batiko kalte ordaina ordaintzen, hori datu esanguratsua da, eta gero dako 2029an bankuekin dakauen mailegu amaitzuko ginen ordaintzen, eta 2035an Domingo Iturbeko patronatuekin daukauen salerosketa hori amaitzuko zen. Egisa da hondikan badakago gela, ez? Epe luzerako zorrak ordaintzeko zorre pekatze bat, ez? Baina, bagabiz, horbe negoziatzen pixkata ber, nola bideratu dezakegoen eta aurreratu, zorre kitatze hori. Oposiziotik honi guztiari buruz ere diote neurri batean udal zergak ez igotzearen politikaren ondorioa dela. Horren aurrean zergak igo egin beharko lirateke, propioak diren iturri berriak sortu beharko lirateke? Noski zalantzai, gorra adibidez batin ginoen, oposizioarekin, kezkagarria da, nola ez ukitzea sarrera nahikoa gastuak estaltzeko, eta hor ikusitza beste herri batzutan zenolako igoera egon zan tasa eta zergetan, igual guk ez ginoen behar beste igo, ez? Ez da arraza hori izatea herri txarra bati, baina holan da. Zuk azkenean kalitatezko zerbitzu bat emotea nahi bozu eta mantentzia nahi bozu, sarrera biozuz da, sarrera horrek tasa eta zergetatik etortzen dira, ez? Eta gero noski, hor badao lanketa bat itxeko, bagabiz, pentsatzen ze beste diru sarrerak lortu aldo zen beste tasa edo zerga batzutatik, eta hurrengo urterako nik uste martxan jarriko zela, udaletxean egoera ekonomikoa hobetze aldera. Berehala sartuko gara aurrekontu horietan aurreikusitako inbertsio nagusietan, baina aurrekontuaren bozketan oposizioa abstenitu egin zen, eta bertatik zioten besteak beste mantenu lan hutsak egitera mugatzen zaretela, eta kritika hau ez da berria. Ez da berria, ez.
Bueno, barra itxen dut, baina azkenengo legealdiko kritika berbera da, ez dut ikusten bez gauza berririk eskintzen debenik, oposiziotik. Eta beti da bizigualakin, ze esango zunik, 2024an onartutako aurrekontua azken urtetako altuena da, ambizio handikua. Esaten dabe bai, ez debela ikusten ez, zen norabide hartuko daben Bildu gelgetan, eta inbertsuetan be, ontsa aipatuko gu, baina ikusten da, zintzu dian gure helburuak, guk legealdi hasieran planteo ginuzenak mantentzen duz, eta horra begira goiaz, eta esan dut dena, azkenian aurrekontu batzuk inoiz baino altuak onartziak eta esatiak mantenu lana bakarrik dedikatzen gazela itxen, ez dakit noainoko sinesgarri izan, ez? Aipatu dugu, ia 2 milioi euroko aurrekontua eta inbertsioetarako 308.000 euro aurre ikusi dituzue, diru partida nagusiena baserritarren batzordera bideratuko duzue, ia 75.000 euro. Bai, ez behitxu hori aurreko legadetik datorren zerbait izan da, Arantzetako baserri batera, auzo batera, ura irubatiana. Zorritxarrez ezin izan zen gauzatu 2023ko aurrekontutan, da orduan 2024ko aurrekontutan txertatu behar izan dugu, azkenean hortik jungo dalako gastu hori, orduan kopuru handi hori doia ura bideratzera Arantzetako auzora. Eta gero badauzkoz beste San Roque kaleko irisgarritasun lanak, ontsa da biz justo urak bideratzen hortik, hainbeste kexaka ibili gazen urroiek desberdintzen dabiz, eta amaitzen debenean nahi duena da hori, gaizki dagozen baldozak eta konpondu eta pixkat irisgarritasuna bermatu adineko jendia, ez? Eta gero puntrak gunea. Ikusten da hori, Ibon, hori dena guztia bukatuta izatea. Jaba horiatz 2 aste, eta urrengo 2 astetan amaitxu ingo da bez, da gero horiak guaziko ez baldozak eta erreparatzen. Horrek ez dakit, zenbateko denbora ekuiko da ben, segisa da, ondo nahi dobela itxia, etorkizunean saiesteko beste dozen kalte ez. Puntraka, aipatzera zindua zen. Bai, puntraka aurreko legaldikan gauzatu behar esan, baina esan esan gauzatu, orduan urtengo aurrekontutan be inbertsio handi bat hortara dedikatuta doia. Aste honetan zabalduko, bakit jendia dakat galdezka hor noiz zabalduko zuen, eta azkenean da herrixan gauza berri bat, nik uste jendia ekarriko da bena elgetara, eta erakarri ere egingo duen herrira. Hori da, eta posi gauz proiektu horrekin. Horri buruz, herritar batek galdetzen zuen irakurri duela, 70.000 euro inguruko inbertsioa dagoela aurre ikusita, aurtengo aurrekontuetan, eta galdetzen du zenbat kostatzen den. Zenbat kostatu den, ideia izan zenetik gaur egunera arte hasi proiektutik eta zoru egokitzera arte eta hortik aurrerakoak. Egisa da, lanketa hori aurreko zinegotzi egin zebala, esagotzat, mentalmente nahiko nekeza izan dela beraientzat hori gauzatzia. Eta gero, ekonomikoki, hasiera baten topa hobia da lekua, gero lekua topa usanean, zulo batin behar izan zen, gero hor juteko puntrak gune osua, zulo horrek itxiak gutxu bera, ez dakit 30.000 euro edo gazteu ginu zen. Hori dana egokitzen gero hor sementu eta botatzeko, eta gero puntrakak gastatzen da bena 72.000 euroko inguruko inbertsio hori, eta zer gehiago, gutxu bera 100.000 euroko gastu bat izan da, nik uste merezia den gastu bat eta gauza hona ekarriko itxuna. Hor dago baita ere, eguneko zentroaren eraberritzea kasu honetan 26.000 euro bideratuko dituzue horretara. Konta iguzun, zer eraberritze lan egingo dituzue? Momentu honetan, eguneko zentruan dauzen erabiltzaileak askotan esan dozku ez, mobilidade aldetik eta guzteko jakula pixkal leku gehiago eukitzia, eta orduan ongoz lantzen arkitektuekin eta zer hilik edan, eta hor planteatzen dugu eraberritze bat, izango zela leku aldatze bat, eta aproposa izango gana bere egin dako, eta nik uste onura asko ekarriko gabela, ez? Hauzen aurreko baten gogoazekin ekasen nahitzeko eta aurten inalbaldin bada ezin hobeto. Jangela proiekturako 12.000 euro, ze proiektu da hori? 12.000 euro bideratzen dauz, kontratu dauzelako arkitektu batzuk proiektu bat lantzera. Hau azkenean da, umiek eta eskolandaken jantoki biharrian pasako espaloiko zukaldera
hor ingo obra handi bat baldin badagin behintzat. Momentu honetan 12 euro horrek doiaz destineuta proiektua lantzera, ikusteko nola gelditzuko zen, zela izango zen dana, hor jangela bat jartzeko minendako, eta gero izango zen in situ programan sartzea, hau da, bertara ekartzea elikagaiak, bertan subkaldatu, eta momentuan umiei jaten eman, nik uste zerbitzu ezin hobia dela, guraso elkarteak eskatu zozkunak aurreko legaldi zen, eta oin ikusi behar, bideragarria dan, da 12 euro horrediak ikusteko, inleiken edo ez. Ideia litzateke beraz, nahiko zenuketena da, espaloian egokitzea, bai sukaldea eta baita jangela ere. Hori da, bai, azkenean espaloiak azken horretan ez da eduki nahi izan duen irtein bidea, eta guraso elkartiak esan zuten moduan planteatzen zeban, beste zerbitzu mota nahi zebala jangelan, bereien seme alabaen dako nolabait elikadura zuzuntxoago bat nahi zebela, da ikusi dugu espaloian dakagula leku bat ez dana erabiltzen, eta ia posible dan hori gauzatzea. Aipatu duzulen kiroldegiko bigarren solairu egitearena. Horretara bideratuko bira aurrekontuetan ikusten ditugun 10.000 euroak? Hori da, ja bagabiz lantzen, gero baina dakat bileratxo bat bereiekin bebai. Hau proiektu oso potentia da, diru asko jarriko bertan, eta momentuan nahi duena da ikustia norainoko, ze nolako ambizioz jokatu alduen bigarren solairuko proiektu bat itxeko orduan, eta pausuak izango zian lehenengo eta bain arkitektuek definituta dakia plano batzutan nola kokatuko zian, gela bakotxak, ze eskaintza itxeko, eta gero nahi duena herritarrekin hori kontrastau eta berein iritzia jaso, eta dana ondo baldin bagoia, igual legealdi bukaerarako euki aldu bigarren solairu bat horki balde gizan. Legealdi bukaerarako diozunean da, aurtengo urte bukaerarako? Aurtengo, bai. Ni momentuz lau urte bengo nahi legealdi izan, gero ja ikusiko da, jarritxuko beno ez. Eta baduzue buruan bigarren solairu horretan zer nahiko zenuketen? Bai, eta herritxar askok belara zidozku, gehien bat bigela anitz jungo diaz, dako zelako hainbat aktibitate elgetan eskaintzen dizenak, yoga, pilates eta horrelakoak. Eta gero bai izango zen gimnasia gela bat, makinekin eta baitxa rokodromo bat txertatzen nahi dugu bertan. Eta gero jendiak ikusten baldin badago beste zerbait falta dela, irekiko guen ate ireki hortan jendiak eman alko dugu bere iritzixak. Tira, oposizioak ere egin ditu hainbat proposamen aurrekontuetan sartzeko, hor ditugu esate baterako, irisgarritasun plan eguneratzea, kalean informazio pantaila jartzea, herriko ekonomia jarduerari buruzko azterketa sozioekonomikoa egitea, hondakinen bilketarekin lotutako sentsibilizazio kanpaina egitea. Egin duten proposamenen bat ikusten duzue kontuan hartzeko modukoa izan daitekeenik? Bai, beraiekin hitz egin eban. Alde batetik, ona da jakitzia zein den EAJan proposamenak, batzuk bideragarriak ikusten duz, ikerrekin zuzenean berbain eban, da zanotzen justo horrek kontutan nahiko larrik egintzala, beste bat inbertsio txertatzeko moduan ez. Orduan gehitxugaz, behin 2023ko likidazioa dako benean, horko gerakinak bideratzera, etorri lehizken proiektu berrietara, da hortik EAJakon bat etorri lehik ez. Gero aipatzia oso bilkuran esan hotzen, horako proposamenak ondo datozela batzordeetan aipatzia ez. Guk ez du jakin, zintzuk izan zian beraien proposamenak, aurrekontua onartu ginen arte, eta lehen esatzuten moduan guretzako batzordea dira lan itxeko moduik onenak, eta hor esan hotzen, mesedez, batzordeatik lan itxeko eta proposamenak ekartzeko batzordetara eta landuko genuzela. Baina, posiko bai indako ekarpenekin beraien aldetik. Euskarari dagokionez, Ibon, zein da, Elgetako egoera eta zentzu horretan nola dabil udala lanean, ze zentzutan dabil eragiten? Egoera keskagarria da, eta malez ez dut usten Elgetan bakarrik gertatzen danik ez. Gero erdara gehiago entzuten da kalietan, batez umietan, eta hor lanketa handi bat inbiarra dakau. Bagabitz, hainbat proiektu landu nahi izan, batetik kultura urtekotasuna nahi dugu eskolan gauzatzia, eta bestetik adibidez, Bagabitz ekarri nahian bertso txapelketa bat Elgetara,
Eta horrekin batera, nahi dugu, nolabait bertso ikastaro batzuk emotia eskolan, umiek ez, pixkat ezagutarazteko euskararekin ze beste erabilera dakasen, ez bakarrik hitz egitea. Eta horra dakoz buruan momentuan lantzeko asmotan, baina egisa da hori egunerokotasunean ikuste dut danok landu joan gauza badala. Euskararekin lotuta bada beste herritar batek bidali digun galdera, alkate guztiei luzatzeko eskatu digun galdera da, gainera galdera bikoitza. Zenbateraino erabiltzen da euskara udaleko lansaietan barne komunikaziorako eta ze bitarteko erabiltzen dira euskara ulertzen ez dutenekin? Nik uste udaletxe barruan euskara dela gehien erabiltzen dena, inungo duela barik langileekin eta hortaz ez nago arduratuta, eta gero egisa da bai keskatzoztaz, gero herritxar batzuk bai etortzen dira zela, esan ez, euskara guk adibidez egitaragoak eta askotan euskara utzien eta atzitsugu, gero webgunean publikatzen dauz gazteleraz, beraiek akzeso ukitzeko eta nola ez gelditzeko baztertuta. Eta bai kezkatza gaitxu, ez da esfortzu bat bez herritxarren eskutik, pixkat integratzeko ez gure lan itxeko muga euskara da, nahi dugu jendeak euskaraz mintzota lan itxia, eta hortara nahi dugu jendeak animau gauza espadago ulertzen edo, nahi prest nago gauzak esplikatzeko eta informazioa emoteko, eta beti euskara ardatze ukita. Ondiro ditzen baldin mazaizu Ibon, hirugarrenez Elgetako kaleetara egingo dugu berriz ere, kasu honetan ahulgunei buruz galdetu diela Arraitzek herritarrei. Etorri gara, izan ere ahulgunen inguruan ere galdetu diegu herritarrei eta aipatu dutenen artean, edo gehien aipatu dutenen artean, autobus zerbitzu falta eta dagoenean ere aurrez eskatu behar izateak, eskaripeko zerbitzuak izatea, izan da egin diguten kexa nagusienetako bat. Ni nau kotxin ebilkena ez da. Bai, autobusek ez dut ikusten ondo, ordu fiku eukitie, batzuk deitu mirrizeten die etorteko. Ordu erdi harina ero. Eta zu nora bai basoi ez da, basatoz, autobuse espadoz eukin astirik. Deituteko, geratzen zara beste ordu bete gehiago, ero bergaran, ero haitutuzu. Hori, autobusek ordu fiku eukin diziela. Zetan deitu ziki ez. Nerako eta hori autobusa egin zirko zu kontau. Generalian, gauza askotako kotxi hartu. Arrazatera medikuana edo joaten bihar da, noberan kotxian etxekuen kotxian famiezu, edo ostatik bergatik bulta, da danok edade bat euskari ezin dugu lan ebili. Iberrera ondo, baina bestiok eskazak. Bale, garraioari buruz aizea? Bai. Eta zingo zenuke, gehiago jarri, ordutegi zabalagoa? Nire ustez, ikonuke, bergara da moruen telefonoz eskatu bidana, ipini arrazatera, Iberrera da moruen, honen ordutan eta honen ordutan. Neure itxia. Eta hori lortzia zai izango da? Baiztakipa, hori Iberrera lortu zen da Iberrera osoto dago. Nahi dutenak pizkatxo bat kanpora irten, da hor ja arazo txikitxo bat ikusten dute ez dukelako transporterik eta ez bueltatzeko, ez juteko, eta hor asuntua nahiko larri ikusten dut. Denda da, eta orduan, pare bat denda, eta ondo dago egotia. Hiru zaozen. Bada bakarrik, berrik ikuntza. Bankuetena da, lotza jarretxea. Bergara joan da telefoni dikitu behitu batzu, baina zozen behar duzu bergara joan bizu. Obligatu zaoz. Alako ofizinia hor da, kajerua, aspaldexen dezete. Baina hori onda, askotan sin servizio eta bai. Ezin duzu, ez daukazu dirua sartzeko, bakarrik atatzeko, da batzutan egoten da agortuta dirua edo ez da puskatuta. Ni uste bastante gaizki dagoela, etxe bizitzako kontua. Alkilerrian da gauza asko, beste toki batzutan gertatzen da hemen bebe, uste. Esan txartetu herriko. Tira, horre hainbat gai atera dira, Ibon, esate baterako etxe bizitzen gaia. Nola dago kontua herrian? Egisa da bastante etxe bizitza gutza dakauzela herrixan, eta hor badakau errekargu ospetsu bai, horri pixka presinua etxeko eta herritxarrek nola bai txalmentara edo alkilerrera eramateko etxe bizitza utz horrek,
Baina gisa da geldi daula, ez dago emoten jendiak nahi da benik, etxebizitza horrek saldu edo alkilau, eta nahi izan eskero be, igual jendiak ezin dau aukera horri aurre egin, ez. Kezkagarri da, guredatik, nahiko ginuke hori bultzatzia, hori indartzia, ikusi beharra, zein leken hor, etxebizitzan ingurua. Eskaera, egon badago, jendeak nahi du Elgetan bizitzen geratu, nahi du Elgetara bizitzera etorri? Bai, ni dakienez bintzat bai, ez, jendia ibiltortzen da bila, baina, bueno, hori, kasu batzutan alkilerra garestixa da, edo salmenta presioa garestixa da, eta jakin beharra, nola inaurre horri udaletxetik, eta bestalde, dakoen errekargo hori erabili behar, presio hori pixkatitzeko, beste utzi dagozen beste etxebizitza horrek ezagutarazteko salmentata eta alkilerrera atatzeko. Herria bizitzeko erakargarria izan dadin garrantzitsua da, zerbitzuak izatea eta hor irten dira ez da. Dendak isten, banketxerik ez, kutxazainak bakarrik, alde horretatik ere babira kexuak, babira kezkak. Ba, eta normala da, oso normala da. Denda batzuk itxia, beste batzuk bez saldu dira, Karraju denda dakau, goin 3D beste denda bat, Patxita Bernabe irekitziar dago, orduan, berpiste txiki bat ez, nahi pasezana. Eta gero, bankuana lotzagarri isa da, harrera bulegua iztiana, Algetako jendia kontuan ez izatea hori lotzagarri isa da. Udalak badakit bere eskoan alixan da bendana indabela, baina hori azkenean kutxan erabaki bada, tamalez kaltetuenetariko batzuk, gehienak adinduko jendia dira, azkenean transportia edo beste herri batzutera joan behar dieselako beraien tramiteak eta itxera, eta alde hortatik lotzagarri isa. Gero pediatra zerbitzuekin denbora goiaz pediatra zerbitzuari, da hori asko kesatzea ditu. Udaletxetik egon ginen harremanetan dagoenako ospitalakin abertze, eta ez da itxure bueltoko banik hori, azkenean osakitzan sintoma da, da kezkatzen gaitxun goza bada, baina jendeak ulertu bideu udaletxetik holako gozak bezin diala bestelako gauza ikin horren aurrian. Horre guztiak eskatzen du beste herrietara gehiago mugitu behar izatea eta garraio publikoan zuzenean udalaren eskumena ez bada ere, aipatzen zuten ez da, Eibarrera joateko ordutegi finkoak egon badauden moduan, ez dela hori Arrasatera edo Bergarara etortzeko kasua, kasu horretan eskaera egin behar dela telefonoz, eta hori ez da erosoa, ez da praktikoa. Ez da. Nik uste hor pixka kondenauta gauzela, ez? Elgetan herri txikirako, ez? Igual ez tozkoe kontuan eukitzen, ez? Diputazioetik eskarak itxen dagozen momentuan. Eta egisa da, gutxi be zabaldu ginoan galetegi bat adineko jendiantzat, eta bertan jende asko keskatzen zen, Arrasateko ospitxalea juteko baliabideik ezekela, orduan kotxea hartu behar zebela. Hor aipatzea bagabiz lanian, dagoeneko alkate guztia joan ginen bebai diputaziora Zara Dominguezekin hitz egitera, hor bertan izotzauen esekizun batzuk eta gure kezkak helarazi. Egon zen horbixen arteko konpromesu bat hori hobetzeko, eta dagoen falta jakuna da gure aldetik laster zabalduko prozesu bat jendian kezka horrek jasotzeko, segin xaliken bereiendako zerbitzuik onena, eta gero hori helaraziko zau diputazioa, eta behingoz lortzeak egoen mugikortasun efiziente bat. Debagoieneko alkate guztiak, aipatu dituzu kasu honetan, eta injustu ere eskualde mailako erakundei buruz galdetu nahi nizuke, ea indartsu ikusten dituzun, eta herri txikiek behar besteko pisua duten horietan zure ustez. Bai, egisa da beti hola diferentzia hori, herri handi da txikixen artian, baina oindanok Bildu gobernatzen den dagoena honetan, ni uste oso positiboa dela, herri danak harreman oso onako danokin, noizean baina elkartzen gaz bileretan ikusteko, dagoenatik zeriliko guen, mankomunidadean be lanian gabiltza, debagoien bat nahi dugu sortzia danondako, eta bagabiz elkarranean, puntu bat jarri ginoen erronka bezala, adibidez, mugikortasuna da hobetzia dagoenean, ez? Beste dagoenean izara bat nahi dugu, indartzen nahi dugu hori, eta nahi dugu mankomunidadetik plan estrategikoa sortu, eta, badatoz gauzatxuak, mankomunidadetik bagabiltza lanian, eta horbe kontuan eukitzen dira, udaletxe txikixen iritzixak. Orduan, esango naban, nahiko parekatuta gauzela momentu honetan. Ibon Unzueta Barrenetxea, onarte, gaurko Elgetaren gaineko solasaldi hau eskartzen dizugu, bisita, lehentxeago ere genion moduan, ondo segi eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko zuei, da ondo segi baitza.
Ikusentzuleak, zuei ere agur esan behar dizuegu, baina gogoratu, datorren astean ere hementxe izango gaituzuela. Kasu horretan Eskoriatzaren txanda izango da eta zuek ere izango duzue. Edorta Zubizarreta alkatearentzako galderak helarazteko aukera. Bi bide izango dituzue horretarako, WhatsApp edo Telegram bidez, 688-699-0007 zenbakira idatzita, edo berriak abildua goiena.eus elbidera idaztea da eskura duzuen beste aukeretako bat. Hortxe beraz, gonbidapena zuen galderak, zuen iritziak bidaltzeko, gogoratu, datorren astean Eskoriatzaren txanda izango da, bitartean ondo izan.